Egunon, egunon guztioi asko etortzia gaitik. Gaurko agarraldiaren helburua Madrildik datozen inposizioen inguruko irakurketa egitea da. Eta aldundiak horren aurrean planteatzen duenaren berri ematea da. Euskal Herriak ez du bere oraina eta etorkizuna erabakitzeko ahalmenik eta egoera hori areagotzen ari da. Gainera, egoera horrek gero eta ondorio larriagoak ditu Euskal Herrian eta nabarmen, nabarmen kaltetzen ditu Euskal Herritarrak. Euskal Herriari ukatu egin nahi diote arlo politikoan, sozialean, administratiboan, kulturalean eta abar erabakitzeko eskuidea. Eta horrek min eta kalte handia eragiten dio gure herri honi. Herri honi, oinarrizkoenean ere, ukatzen diote erabakitzeko eskubidea. Ez herritarrei, ez erakundei, ez diete brujabe izaten utzi nahi. Gainera krisia, eragin ez zutenak ari dira krisia ordaintzen. Herritar xumei, ordainarazi nahi diete krisia. Gutxi batzuen mesedetan. Eta jarrera horren beste adirazpide bat, besterik ez dira, imposizio eta murrizketak. Imposizio posizionen du horretan, Espainiako gobernua hartzen ari den neurriek gutxi batzuen interesei erantzuten diete, botere ekonomikoaren interesei, hain zuzen ere. Espainia kapitalaren menpe ari da erabat, haren mesedetara eta zerbitzura. Horregaitik, Gipuzkoako foru aldundiaren ikuspegitik, Espainiako gobernua hartzen ari den neurriak ez dira, ez zentzuzkoak, ez eraginkorrak, ez baitiete erantzuten aldundiak xeretzat dituen herritarren interesei. Beraz, aldundiak eskura dituen tresna guztiekin erantzungo dio bide horri. Aldundiak inposatu nahi diguten egoeraren aurkako jarrera irmoa du. Eta hori behin eta berriro erakutsi du azken urte eta erdian hartutako hainbat eta hainbat edabakiren bidez. Kutsaren privatizazioaren aurka egin du. Kutsak sorreran zuen funtzio soziala defendatzea ezinbestekoa delako. Madrilek menpekotasun legearen aldaketaren bidez kaltetu nahi izan dituen gipuzkoarrak babestu egin ditzu. Beste erakundeek ez bezala murrizketari aurre eginez. Diru sarrerak bermatzeko laguntza ahalbidetu egin du egoera okerrenean daudenei erantzuteko. Eta gaurkoan bide horretan beste urrats bat ematera doa. Gipuzkoako Foru Aldundiak hasiera hasieratik argi izan du foru administrazioa osatzen duten mila eta bederatzereun langilekin hartutako konpromisoak betetzeko borondatea. Haiek ere bete baitituzte baititu, haien egitekoak. Izan ere, aldundiak eskura dituen neurri guztiak hartuko ditu herritarren defentsan, eta aldundiaren ustez eskuide sozialak errespetatu berdia, eta horien artean daude langile guztien eskuideak eta biztan denez, baita langile publikoenak ere. Herri honen eta herri honetako instituzioen eskubideen eta eskumenen defentsan jardungo dugu. Orain arte aipat, aipatutako horregaitik guztiagatik, Gipuzkoako foru aldundiak bertako langilei ordainsari osagarria ordainduko die, erosteko ahalmenean izandako galerari aurre egiteko. ...os agarriori y lleve tebateco ordain sariaren pareko izango da. Ordain ketari dago a agindua emana dago... ...eta la anguille geienchuenek gaur bertan... ...jaso ordain sari osagarría. La Diputación Foral de Guipúzcoa ...quiere denunciar la falta de soberanía de este pueblo... ...y de sus instituciones... ...para poder tomar decisiones fundamentales... ...y la imposición a la que constantemente se ve sometido nuestro pueblo. Tenemos claro que hay que garantizar todos los derechos sociales, entre ellos los laborales, y por tanto también los derechos de los trabajadores públicos y de las trabajadoras de esta institución. Por todo ello, la Diputación ha decidido pagar a los trabajadores públicos y a las trabajadoras de la Diputación Foral de Guipúzcoa un complemento retributivo para paliar la pérdida de poder adquisitivo.